atxeterik ez, herriak bizirik, atxeterik ez, herriak bizirik, atxeterik ez, herriak bizirik, atxeterik ez, herriak bizirik, atxeterik ez. Es nuestro chollo. Es que... dut gehiago, benetan. Nik ere ez. Berriro 12 ordu. Eta bernoiz askatzen gaituzten da. Gu, bueno, eta aztik... Ba? Oiek 18 ordutik gora irauten dute hemen, Ostra, kapateza. Baina non arraio dago ze parlopa, Parlopa? Ikusi dizue, parlopa? Zue, a ver, horko taldean ekatzen hasia da, la hostia. Pizgarri bat behar dugu. Parlopa, daukazue? Gure gana, Joder, Venga, que empieza el turno ya. Venga, Artu, la hostia, me cago en Dios. Venga, Artu, venga la nera, cago en Dios, va. Venga, hostia, me viene el polvo, cabrón. Público para el progreso, joder. De alta ferocidad, no al tren, de alta ferocidad. Borrokada, bide bakarra, borrokada, bide bakarra. Nakizuna jarriko nahiz. Venga, este naiz da gero... Aizu nagusi. A ber, eske biale gaituztula urtun alfondora, ezin da ez da egon, zarate ezin dugu zakit, eske ez daukazu belarriak babesteko zerbait, edo... Zer? Kaskoak, ala. Eta gainera Abdel igo behar da gorko... eta ez dauka arnesik eta eroriko da, bestera. Kaskoak, arnesak, ergel horiek, baina zuek zer, berriak alzarete edo? Hemen ez daukago horrelakorik, Hala, tira. Eta moro horri esan, eskatzera, mezkitara. Hala. Ba, ez da, Buenos días, señor. Sí, lo escucho, claro. ¿La inspección de trabajo? ¿Mañana? Sí, claro. No se preocupe, estará todo en orden. Confía en mí. Sí, claro. Estará todo en orden. Confía en mí, como siempre. Muchas gracias por avisar, señor. Que tenga usted un buen día. Sue. Ados. A ver. Kaskoak izango dituzu. Eta esan Abdeli ere, arnesa ere lortuko diogula. Bale? Venga, lanera. Eta ez izutu, bihar ambulantzia bat ikusten baduzue Tulenean, bale? Bihar bai. Venga, agur. Los nombres de las personas que durante las obras de la Y vasca y del corredor en Navarro han muerto en estas obras. Florian Popa, de Rumanía, 14 de julio 2008, Lucun, Eraya. ASM, Portugal, 11 de agosto 2010, Turanan, Eraya. Nikola Eschenki, Ucrania, 9 de diciembre 2010, Skoriatsan, Eraya.
Trabajador desconocido, 8 de marzo de 2011, Antzuolan, Eraia. CAD, Portugal, 6 de septiembre de 2011, Tolosan, Eraia. Antonio Álvarez Rodríguez, de Zamora, 11 de julio de 2012, Arrasaten, Eraia. Trabajador desconocido, 7 de agosto de 2013, Esdakigun non Eraia. José María Castillo Alonso, de Madrid, 26 de agosto 2013, Bergaran, Eraia. JDS, 20 de septiembre de 2018, Zornotzan, Eraia. AB, 2 de octubre 2018, Zizurquillén, Eraia. Trabajador migrante desconocido, 21 de julio de 2021, Elorrion, Eraia. Trabajador desconocido, Portugal, 28 de julio de 2022, Tafallan, Eraia. Y queremos recordar el accidente de trabajo esta semana, donde a un trabajador en las obras de Olcoz le ha caído una plataforma del techo en la espalda y actualmente se encuentra en el hospital. Por eso decimos que el TAP mata. Yo no quiero morirme en un socavón. Hombre, ¿sabes qué andan diciendo por ahí? Soy todo oídos. Que en el túnel de Monteplano, quien le pusiera ese nombre ya sabía ya cómo lo íbamos a dejar. ¡Plano! Como cualquier monte que se nos ponga por delante. ¡Plano! Que no hay monte que se les resista. ¡Plano! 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 Somos como Atila, donde pasamos nosotros, nos pasa la vida. Bueno, pues eso, que en el túnel de Monteplano, en Tafalla, en las obras del TAF... TAF. En toda España la llaman el AVE. Y oye, aquí lo tienen que llamar el TAF. Desde luego, estos vascos, siempre. Toda la vida igual, diferentes. Y ahora han contagiado a los navarros, ya ves. Bueno, al grano. Que un pringao despedido del túnel de las obras de Monteplano anda diciendo por ahí, ¿sabes qué anda diciendo por ahí? Que el túnel le estaban haciendo esclavos. ¡Hay que joderse! ¿Qué se creía? ¿Que lo estamos haciendo nosotros, no? Con nuestras manos. ¿Sí, hermanita? Tiene chispas, ¿verdad? Bueno, chispas, las que echan a máquina de gasoil dentro del túnel. Pum, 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 pum. Así están entretenidos los curritos, con fuegos artificiales. Lau bihurtzen gaitu, progresoaren kateak hautsi. Duela 3 aste eskaz, HT geldituk hainbat erakunde sozial, politiko, arrazakeriaren aurkako eta giza eskubideen defendatzaileekin batera, HTaren obretako langilek Euskal Herrian pairatzen dituzten muturreko lan baldintzak salatu zituen. Lanaldi amaigabeak, aparteko orduak kobratu gabe, drogen kontsumoa lanaldi hori utzi ahal izateko. Erabateko segurtasun falta ezbehar handiko lan batean, laneko osasun gaiztasuna, enpresa abusuak, tratu txar arrazista eta homofoboak, lardazkeria arduragabea eta ausartegia, ustelkeria praktikak eta ezin aipatu gabe utzi atzo Olkotzen gertatutako lan istripua. Hau guztia ez da hemendik urrun gertatzen. Hau egunero gertatzen ari da hemendik kilometro gutxira. Aurrerapenaren eta modernitatearen ikono gisa sartzen diguten HT horrek 21. mendeko esklabutza baldintzak ezkutatzen dizkigu. Hori guztia estatuko zein autonomia erkidegoetako administrazioen erabateko konplizitatearekin gertatzen da. Manifestazioa hain zuzen ere hemen amaiten da. Nafarroako lan ikuskaritzaren aurrean. Egiten dituzten aurretik iragarritako ikuskapenak salatzeko. Eraikuntza enpresei denbora ematen dietenak denak perfektua eman dezan. Pentsaurreko hori egin eta egun gutxira, Adifek ohar bat zabaldu zuen esanez salaketak faltsuak zirela. Azken azpikontratarainoko lan baldintzak kontrolatzen omen dituelako. Egindako salaketa larriak gezurra badira, nola ez du salatzaileen aurka egiten kalumniengatik eta irariengatik?
Badakielako esandako guztia salaketak egin dituzten langileen testigantzetan oinarrituta dagoela. Eta badakielako azpiegitura hori ezinezkoa dela esklabutza baldintza horiek gabe. Ekitaldi honetan gogoratu eta omendu nahi ditugu Euskal Herrian HTaren obretan eraildako 12 langile horiek, gehienak migratzaileak. HTaren modernitatea goraipatzeko hitzaldi ofizialetan aipamenik txikiena ere merezi ez dutenak. Baina HTak eraikitzen duten langileak ez ezik, ura finantzatzera behartuta dauden gainerako langileak ere esklabo bihurtzen ditu. Baliabide publikoak HTan eta beste azpiegitura handi batzuetan xahutzen diren bitartean, esklabo bihurtutako klase herrikoiak oinarrizko sektoreetako murrizketa sozial eta privatizazio politikekin zigortzen dira. Eta horrek, pobrezia eta gizarte bazterkeria areagotu besterik ez du egiten. Biztanleriaren 15% baino gehiagori eraginez. Gainera, elite esklabistentzat HTA finantzatzen den bitartean, klase herrikoiek erabiltzen duten ohiko trena apurka handiena da 12.000 milioi eurotik gorako kostuarekin, diru publikoarekin finantziatua, mesede egiten diena soilik inposatzen diguten esklabistei, eraikuntza enpresa handiei, bankuei eta beren obrei gatxekien ustelkeriaz baliatzen den klase politikoari. Duela gutxi arte, HTA aurrerapenaren eta modernitatearen adierazperik gorena zen. Baina aurrerapenaren mitoa, HTaren bezala, oso azkar pitzatzen ari da. Progresoa deiturikoak egungo krisi ekosozialera eramaten gaitu. Biztanleriaren geruza zabalen bizitza arriskuan jarriz eta zibilizazioaren hondamendira bideratuz. Progresoaren kateak apurtzeko unea iritsi da, esklabo egin eta suntsitu egiten baikaitu. Lurra defendatzea eta kapitalismoa gainditzea da gizadiarentzat etorkizun duina eta bidezkoa ziurtatzeko berme bakarra. Geldi dezagun HTA, geldi dezagun hondamendia, geldi dezagun kapitalismoa.